bueno, gugea asmatu bat, eta totalen 3 gea. Eta, bueno, hau da Asier, eta bateria jotzen du. Gero ni naiz Iker, eta gitarra eta hotxa. Eta gero beste hau falta dana, Josian da, eta bajoa jotzen du. Orain dela urte bat hasi ginen, eta lau tipo hasi ginen jotzen. Orain bakarrik 3 gea, beste hau tzintzun taldea. Eta, bueno, aurkeztu behar dugun kanta ametsa da, ametsa du tituloa, eta, bueno, hori da.